Eta gustatzen zaigu asko entzutea Xabier Amurizaren ahotsa, edo Jose Ramon Etxeberriarena, edo Jon Baguesena. Ze horiek dira Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona saria jasotzen azkenekoak. Eta aste honetan jakin dugu 2022 garrenekoa. Enkarni Genuak jasoko duela. Eta Amaraunera gonbidatu dugu, seguruenik berari gehien gustatzen zaion inguru edo leku batean, antzoki batean, Andoaingo Basteron egin dugu berarekin hitzordua. Enkarni, egunon! Baita zuri ere, hemen gaude. Eta zorionak! Mila esker. Oso eroa izan alda zuretzat aste hau, Manuel Lekuona saria zu izango zarela jakin eta gero. Bai, horrela izan da, baina, gure martxa jarraitu behar dugu, gaur esate baterako emanaldi bat daukagu, hori, 12etan, eta ari gera antzokian gauzak prestatzen. Martxa ez da gelditzen. Errekamarik martxan jarraitzen du, Zenbat urte ez? Bai, errekamari eta beste lagun batzuk, ez? Beste txotxonkillo batzuk pizka bat, nola baita esateko azarre ez, baina pikatuta daudela, zen errekamari, bera. Nik egin ditut, 20 ipuin, eta danak ibiltzen dira alde batetik bestera, eta errekamari beti aipatzen dezute. Eta, nik ere bai. Hori artiste guzti gastatzen zaie, ez? Kantantei ere bai, abeslariei ere bai, ez? Egiten dutela behar bada abesti bat oso arrakastatsua, eta naiz eta beste 40 politago egin, mundu guztia gogoratzen dela arrakastatsu horrekin, ez? Hori bada artistaren patua askotan, ez da? Bai. Baina, Pozik, eta sariak ematen dizun indarrarekin alaiago aterako zara gaur Basteroko eszenatokira, indartsuago? Bueno, ni egia esan indarra ez faltatzen, ez? Nire bizitzan zehar, lan asko egin dut, eta beti indarrarekin, eta beti gogoarekin, baina premio sari hain importante hori da beti bultzakada bat, eta ezakit, batzutan pesatzen duzu, baina nik merezi dut horren beste batzutan esaten dut. Beste batzuk ni, baina gauza gehiago egin dituzte. Baina hemen gauza bat gertatzen da. Guk, Manolok eta nik, daramagu 51 urte etengabe. Txotxongillo munduan, txotxongillo egiten, erakusten, esate baterako museo bat sortzen, ez gu bakarri, talde batekin, topik martxan jartzen, baina 51 urte gelditu gabe. Hori izan da, gure meritua. Arantxa Artza eta Irati asko joan dira Enkarni zugana, Basterora. Nola topatu duzu, txotxongiloen artista handia, Arantxa, Irati, egunon? Egunon. Egunon guztioi, bai. Topatu dugu Enkarni erabateko indarrarekin, sekulako bizipozarekin, lanean, eta haserre ere bai pixka bat, denbora kentzen ari gatzaizkiolako. Zebera... Ai, ama... Bai. Leina bezala, aurrak berehala hasiko dira kola egiten, eta, klaro zai, baina, txita. Etorri gara Basterora, eta hor ari zen Enkarni, bere eskenatokia prestatzen. Piztu idazu argi hau, jarritzazue besteak, utzi egin dugu eskenatokia orain, zelanean ari dira, eta kinkikanka hortzak daude, eta pixkat erretiratu egin gara eskenatokitik, Basteroko beste gela batera, aparte esogoa jarri gara elkarrezketa hau egiteko, baina nik uste dugu indar batean eta inbidia ematen du emakume honek, Irati. Bai, egia esan duen energiarekin eta gainera hasi gauzak egiten, esatzen ez. Aitxe hauek leku aldatu behar dira, hemen jarri dituzu, baina berriz ere zerotik hasi eta ari bat ere perez eman gabe, eta Enkarni begira esanaz, kontxo, honek bai, ni aina indar bai, ez da? Eta energia jarraitzeko, nola egiteke? Manolo Gomez bikotekidea da, zure ibilbide honetan beti alboan izan duzuna, Enkarni? Alboan, elkarrekin egin dugu lan hau. Gertatzen dena da berritsuenan naiz ni, eta gehien hitz egiten dutana nik. Eta orduan, Enkarni, baina nik saria jasotzerakoan, sari hori ez da bakarrik niretzat, da guk egindako lanangatik. Eta hemen esaten zigun ze ona den Bastero bezalako leku batean, ez? Horrela teknikoak eta eskura edukitzea. Noski, zer gu egin ditugu txotxongiloa mila leku desberdinetan. Esate baterako Bastero, da izugarrizko aretoa, teknikoak hemen daude, eta baina zenbat aldiz, ez dakit, ez nuke esango ikuilo batean, baina bai,
tokatu zait, hor. Bai, hor ere bai. Lekuetan egitea, bai. Horrelako lekuetan ere moldatu bai. egin behar, horrelakoetara ere moldatu egin behar. Bueno, ezagutu dezagun pixka bat, egin dezagun biografia eskar bat irati Eusko Ikaskuntzako Manuel Lekuona saria jasoko duen, batez ere Enkarni eta bere ingurua. Bai, azkar batean, Enkarni genua, 1952an Donostian jaioa, antzerki sortzaile, idazle eta kultura divulgatzailea, filosofia eta letretan lizentziatua Deustuko Unibertsitatean. Manolo Gomez Ensenberri bikotekidearekin batera txontxongilo taldea sortu zuen eta euskal mitologiako historiak biziberritu eta gizarteratu dituzue. Bere lanen artean, errekamari eta beste hainbat lan, 20 ipuin gutxienez, izango dira hala ere ezagunena errekamaria aipatu dugu, baina lan handia egindakoak zate. Euskal Herriko eta nazioarteko antzokitan ibili eta panpinen sokak astentzen ibilizate, eta aurrez aipatu moduan, ja museo bat ere sortzen lagundu dezue, eta abar. Ibilbide luze horretan 51 urte pasa dira, baina hastapenura nola izan zen. Bai, hizkuntza aldetik eta txontxongiloen aldetik. Ze hor bazeon teknika bat eta aipatuko dizut. Hau behatza da, hauek behatzak dira. Bai, nire bizitza egia zen pixka bat xelebrea da, zeren nire eskola berezia zen, neskena, noski, baina eskola bertan ginen aberatsak eta pobreak, ni nintzen pobrea. Orduan, aberatsak batxiller ikasten zuten bitartean, gu ikasten genuen kultura general. Segun la madre superiora, para fregar escaleras ez genuen besterik behar. Orduan, ni bukatu nuen eskola, bueno, ez dakizen bat, zeren ni askarra nintzen, medalla de Santa Fisio, de la Purísima, de la Kizelagakze, eta 22 urtekin, hori normala zen garaiatan, eskondu nintzen, eta orduan, ja. Eta ni nire ametsa, baina ametsa bat horrela, ezinezko ametsa, pentsatzen nuen, maestra izatea. Baina, klaro, ni juten baldin nintzen institutora, haizu, ni maestra, haizu, lehen da bizi, lehenengo batxiller, gero bigarrena, gero erogarrena. Orduan zer egin nuen, ikasi. Batxiller osoa, tipititapa, tipititapa. Zen malaba jaio ziren bitartean, tipititapa, tipititapa. Gero bukatu ondoren, horrekin, pues, magisteritza eskola ez egoen Donostian oso ondo, eta badakizer, pues, filosofia eta letras ere bai. Orain badu telefonoa, Enkarni genuak. Badu telefonoa. Izango da, behar bada teknikoren bat edo. Urgentea da, zeren txalapartariak bidean daude. Eta orduan, berriro, egingo dugu gauza bat, zurekin hitz egin eta txalapartari erekin. Momentu bat, Hau zuzenekoa da. Zuzenen ari gara, 10:48 minutu dira. Asuntoa da, pues, que claro, gero, filosofia eta letras egin nuen, eta hori. Enkarni, utzi txalapartariak ze 2 minutu barru izango duzu aukera beraiekin hitz egiteko albistak. Bai, albistegi laburra entzungo dugu, eta momentu horretan izango duzu Enkarni txalapartariekin hitz egiteko aukera. Bai. Bueno, eta orduan hori, eta orduan tarte horretan, zen alaba jaio ziren, alaba ikastolara matrikulatu genuen, eta alako batera konturatu ginen, ikastola horretan, bueno, leku horretan, hizkuntza ez ezagun bat erabiltzen zuten, euskera. Eta guk ez genekien, pues ezertxo ere. Naiz eta donostiarrak izan. Garai hartan nire inguruan ez familia nire aitona ezekien gazteleraz hitz egiten. Baina, klaro, gerran garaian, debekatuta zeon, jende bildurtuta, nire etxean ez egoen euskerari. Eskolan ez da pentsatu ere. Eta hortik guztitik, txontxongiloetara nola iritsi zinen? Bitarten, dana batera jaio zen, txontxongilo jaio zen en el 71, eta pues hori, dana batera iritsi zen, Enkarni oraintxe albistegi laburra entzungo dugu, eta geratu zaitez hor hitz egin orain txalapartariekin bitartean, ze albistegitik bueltan zuretzako sorpresa batzu ditugu gordeta. Bueno, pues vale. Sorpresa batzu ditugu zuretzako, berela izango dituzu, 5 minutu barru. Hitz egin orain txalapartariekin bitartean. Amarauna, Gorka Otaegi. Enkarni, hor jarraitzen duzu? Bai! Hor zaude, ezta? Bueno, begira, esan dizugu lehen sorpresa bat izango genuela, eta oraintxe dugu zuretzako sorpresa horietako bat. Manu, kaixo, egunon? Haupa, egunon. Ezagutzen alduzu? Zertan zabiltza, no zaude?
Ba, etxean. Etxean, Ai, non egongo nahi ama, ba. ai, ama. Ezer, onjok hartzen, bilarko. Ba, gaur ez, telefonoan naholako. Bestela Ai, batzuan ama. izango nintzen orain. Ezagutu duzu, ez da, Enkarni? Nor da Manu, nor da Manu? Hoxe, nor da Manu, nere seme maitagarria. Hori da. Nere bigarren semea, bueno, lehen da bizi alaba uki genuen, eta gero Manu, eta gero Juan etorri zen. Hiru ditugu. Eta semeare txotxongilo zalea duzu, Enkarni? Arte zalea. Manu da nere antza dauka, da ni bezain salseroa, baina artearekiko badu lako sensibilitatea. Zeren, claro, txikitatikan gurekin ibili da alde batetik bestera, txotxongilo ikusten, gero beste talde... Bueno, gainera Manu kitxigin behar du. Hori galdetu behar genion Manuri, Enkarni, hori da, ondo egin duzu. Utzi diezaiogun pixka bat hitz egiten Maruri ere, ze txotxongiloen semea izan da, txotxongilo lariena, esango dugu nolabait Manu, nola bizi izan duzu zuek hau guztia familian? Bueno, ni jaio nintzenean ez oraindik txotxongilo egiten ez ziren, hasi antzerkia bai. Baina ni esango nuke memoria dudanetik beti ezagutu dela giro hori etxean. Denok hirurok ezagutu dugu, bani zer izango nituen 2 urte, 3 urte hasi ziranean euskaraz ginola egiten. Orduan, barkatu. Orduan hori beti ezagutu dugu etxean. Ez da nobedadea izan, aritu gara pues hasieran eramaten gintuzten, gero tekniko lanetan, ondoren ikusle artean ere bai, pixka denetarik egin du. Eta utzi... Bai. Manu, orduan zu ere txotxongilo zalea izango zara, ez? Horrelako gurasoak izan da, eta batetik bestera ibilita, eta zu ere izango zara txotxongilo zalea. Bai, Ezin bestela izan. Ezin bestela izan, eta, bueno, egia esan ezagutu dugu mundu hori, ezagutu dugu jende oso interesgarria txotxongilo munduan, maila Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo, eta, bueno, guretzat ere izan da ibilbide importantea gurasoen ibilbide hau. Zer esango zen iguke Enkarni Genuari buruz? Orain Manuel Lekuona saria irabazita. Zer jakin behar dugu Enkarni Genuari buruz? Ez dakit nik ezagutu eta Enkarni Genua ama, eta zuek ezagutzen duzu Enkarni Genua txotxongilolaria, bueno, hori arlo publikoa, ez? Ama langileen ezina da, beti pues oso barneratua duena eta bizi du, ez dakit. Ez dut esango 24/7, baina ia txotxongilo mundua bizi du egunero eta une oro praktikamente, eta bueno, nik uste ekarpena handia egin diola bai umeen kulturari eta euskal kulturari. Orduan ondo merezitako saria iruditzen zait, baina karo, zer esan behar du seme batek amaren inguruan, bai. Musu bat, utzinez. Enkarni... Inoiz utzi dizuen, Manu, azken galderatxo bat, zuen ekarpenak eta kontutan hartu izan dituzte, Manu? Era bateko edo bestekoak? Bai, nik suposatzen dut baiet. Beti, bueno, sormenean norberak egiten du bere bidea, ez da, baina gero, nik uste kritiko handienak etxean izan dituela beti. Eta hainbeste egun txotxongilo egiten pasata gero, edo beraien inguruan egon eta gero, etxerako bidean beti hitz egiten genuen ontaz, hartaz, eta ondo egindakoaz, eta hobetu beharrekoaz. Orduan, suposatzen dut baiet. Baina hori berak esango du. Enkarni? Bai, arrazoia du Manu. Gu familia normala izan da, gertatzen dena da, igandeetan, eta jaiegunetan, beste familia batzuk ondartzara jun beharrean, gu joten ginen Aretxabaletaraino, Dotakinoraino, gero ere bai, kanpora, Charleville Messier, txotxongilo jaialdi zugarrizko handia eta importantea egiten zuten hor, eta seme-alabak hartu eta taka. Gu beti seme-alabekin egin dugu gure oporrak eta gustora gainera, eta bueno, nolabait gure interesa, haien interesa ere bai bihurtu zen, gero bakoitzak bere bidea hartu du, baina hirurak sensibleak dira eta hirurak dira jende ona. Eta hori da, guretzat importantena. Bueno, jende ona. Manu, Bilar onjok, Paskaltzeko. Saiatuko naiz.
Aurkitzen baditut, eramango ditut astebenean Donostira. Vale. Ez da, saria ospatzeko modu txarra, onjok janez ospatzea. Eskerrik asko, Manu, gurekin Vale, izateagatik, ondo segi. Eskerrik Vale, asko, bueno. Azaltzeagatik. Bueno, Muxo Besarkada maitia. Bueno, Enkarni, Takila zabaldu dute ja, jendea, Bai, Gorka da. Bueno, Gorka, mila eskere, nila eszenatokira jetxi behar naiz, bale? hori da, oso ondo, Enkarni, segi eszenatokira, hortxe sariak ere lanean harrapatu zaitu, Enkarni, eta segi dezazula beste urte askoz lanean, eta txotxongiloekin Euskal Herriko ume eta heldu guztiak alaituz. Enkarni, Genua, eskerrik asko, besarkada bero bat. Badoa, Badoa. oso urduri dago, normala da, 50 minutu barru emankizuna daukate, hemen Basteron Andoainen errekamari saria jasota eta joan beharra dauka bere lana egitera eta ordoa, ikusi duzue, ze bizipoza, ze indarra, eta bueno, pozik bere sariarekin, baina lanean eta lanerako prest, Hori da. Enkarni Genua. Mariona, errekamari, printze txikia, aupi, puaf eta beste laguntxoekin batera, Enkarni Genuak, Remigio Mendiburuk sortutako brontzezko eskultura izango du etxean, lekua topatu beharko dio, Arantxa, Irati, lekua topatu beharko dio, ze imaginatzen dugu etxea txotxongillo zuteta izango duela, ez? Eta hor tarteren bat egin beharko dio. Orain Basteroko holtza nola dagoen errekamari antzezlanaren gaiu eta tresna guztiekin, hoien artean ere, agian itxasontziz eraman beharko dute. Hori da. Jende asko Saria- hurbildu alda, antzeslana ikustera, takila. Momentuz, sarrera batzuk saltzen ari dira, bai, oraindik goixa mar da, baina, bai, badatoz, Pixkanaka, poliki aurrak inguratzen, bai, Aurrak ordu batez ere. aldaketarekin, eta igual pixka bate, jendea noiz bizigaren ere pixkat uste dute nahasita ere bagabiltzala gaur goizean, baina bai, jendea badator eta Enkarni Genua joan da erreka zikintzeko zaborra egitera. Hori da. Hori izan digu, hori prestatu Tira, behar du. Eusko ikaskuntzaren Manuel Lekuona saria jasoko du, Enkarni Genua txotxongilo gileak, hainbeste urteren ostean oraindik ere, errekamariri eta beste hainbat lagunei berak dioen bezala, beste hainbat txotxongilore sortu dituelako, horiei guztiei bizirik eusten dien arima. Eskerrik asko, Irati, Arantxa, gero arte zabarko dizuegu. Zuei, aio.